oso zitala hondamendi ekologikoa ala nola. Sumaldietan sakon eta luzea egoteak uholdea suntsitzaileak gisa ondorio zela, Espainiako zerroten Amerikako gehien konkistatzeko herrialde horikuntza errege katolikoa bidez bidaia babestutako hori zelako eta kolonizazio hasi aurretik. Zibilizazioa edo jatorrizko gizarteen Europako estatuek izan dira bata bestearen gainean ezarritako baliabide naturalean eta indiar batzuk metatutako beste batzuk baino. Eta bere kasuan, pertsonen lan bortxatuak giza erabiliz, inposaketa eta duten lurraldeen menderatzeko baita.